Ongi etorri ikusentzuleok, hementxe gara Ordizian, gaur eskubaloi izango dugu, Ordizia eta Eibarren arteko partida, eta gurekin ditugu Noel eta Aitor, gaixotan ongi etorri. Igor. Bai, egunon. Bueno, zer nolako partida espero dezakegu gaur? Partido nahiko gorra izango dela espero dut, Eibarkok nahiko temporada txukun egiten, egi esan, eta hango partidune Ordizi irabazintzen, eta gaurkon emaitza kontrako izaten den, Ordizik irabazten den. Bai, okerrez panago, Eibarrek lautik lau irabazi ditu, edo bostetik bost, uste, okerrez panago. Bai, Eibarrek partidu guztik irabazi ditu. Eta Ordiziak irutik iru galdu, ezta? Hoi da, prinsipioz da, Eibarrentzako partidu errexan mateo, baina, Ordiziko talde beti burruka egiteko, eta nik uste, gaur bai burruka egingo gola. Baina, zer ikusten dugun gaur. Segituan hasiko da partida. Hortxe ikusten ditugu, Ordiziako jokalariak. Bata beste animatzen. Hortxe. Zeleratzen ari dira orain, jokalariak. Hau ez dakit, normala den, o zergatik egiten ari diren, o? Bai, normalen partidutan presentazioa egiten da, guain ikusi ez esku ematen, bitalde, baina, COVID-en asunto gati, baina normalen betiten da, esku ematei eta uste kirol guztietan bezala presentazioa. Segituan hasiko da partida. Hortxe Eibarreko jokalarien oiua, eta orain kantxara ateratzen ari dira jokalariak, epaia ere prest. Eta edozein momentutan hasiko dau. Esan dugu, partida zaila, Eibar lehenengo da sailkapenean. Eta Ordiziak ez du partidarik irabazi oraindik, baina, hortxe hasi da partida, eta Ordiziarentzako izango da lehenengo jabetza. Hortxe baloia mugitzen. Lehenengo gola etxekoek lortzen duten. Hortxe erasora da. Eta Ordiziarentzako baloi hori. Hortxe da barura, eta geldiketa ona. Nahiko atake politia egiten Ordizuko, nahiko luzea. Ikusten da landu duela Eibarreko defentsa mota eta ondo. Ikusten da Eibarreko kasko mobilidea handia duela, defentsan eta asko atatzen diela. Pena gola baino zapaldu indo eta Eibarrek atako. Ez da markagailura igoko orduan, gol hori. Marra zapaldu du eta orain jabetza Eibarrentzat. Hortxe, erasora joko du, hortxe da, zabaldu, eta geldiketa ona orain. Bai, geldiketa ona endo junek. Ezten itxita zeon estremoa, baina, gelditu inbarri baita horiek, zezai edik. Golik ez oraindik, eta Ordiziarentzako izango da baloia orain. Hortxe, mugitzen. Erasora egin dezakete dozen momentutan, horti, kanpora. Ondo botata zegoen, oso ondo ditu da zegoen baloi, ondo botata, eta kanpoa jonda, baina bota inbarri baita ere kanpotik. Jokaldia bukatzea ere, ez garrantzitsu izango da. Bai. Horren aldaketa. Eibarrek gola bilatuko da orain, lehenengoa, oraindik ez du golik ikusi, hortxe, erasorako autua, falta. Falta, bai. Hortxe, atera bizkor, eta falta izango da, bai. Penaltie, nik uste pixka gehiago izan zaikela, amarillan bato, ikusita nahiko atzetik teutxi diola, eta nahiko arbitrok gorpitza faia gindua. Hortxe, lehenengo gola, Eibarrentzako, utxeta bat. Hortxe, horren Ordiziarentzako aukera, ona! Eta gola oso ona. Oso ona hori. Bai. Ikusi hor,
laterala atera indara disuaditzea, eta hor estremok huekoa hortio penetra dela, eta oso ondo, oso gol polita. Hortxe, beste aldaketa bat egin du Eibarrek orain. Bai, atake defentsa aldaketa egiten dugu Eibarrek. Lau jokalari ateatzen da, ataken, eta beste bat sartzen da. Hoi ordizik aprobetxo egin barko zon, kambio hoi orduekok sortzen die, eta orduan desekilibrio horiek aprobetxo egin barko zon. Normalen, kambio darenen, oso ondo dago baloia azkarri jotzea, zebeiak bitarten aldaketa egite du, eta horrek esan duen bezala, bentaja bat lortu haikezu. Eta baina ordizin defentsa ona, baina Eibarre guaindik muitzen baloie. Horti ezake, falta izango da, Falta, bai. Bueno, ordizia bintzat partida sartuta dago. Bai, nahiko txukune, hasiera. Bai, defentsa oso importantea dela partidu hauetan. Eta, bueno, haber mantentzen duen. Hortxe, bigarna. Bai, jaurtik eta kanpotik, baino oso zaie. Hortxe, aldaketa egin dute berriro ere, defentsarako. Bat eta bi. Ea, ordiziarentzako aukera orain. Eta... Bai, pase hona zan, zeleku ez duken pivotea, baina, bueno, batea. Bueno, ordiziarentzako baloia berriro ere. Partida berdintzea bilatuko dute. Ea ba. Eta, falta. Berriro ere, ordiziarentzako baloi hori. Hortxe, erasorako autua. Atzera. Ea, zer bilatzen duten. Eta, gol ona. Oso ondo. Eta bi. Oso ondo moituta atake egia esan, eta pizkanaka bi hiru buelta ematen, azkenen hueko lortu du estremon, eta oso gokorik egia esan, oso ondo moitutako atakea. Eta gol bikaina, binakoa jartzeko markagailuan. Eta orain Eibar, hirugarrenaren bila. Gazteko esan ezen ternuka. Hortxe, erasorako autua, hortxe doa. Ea ba, hortitzeko aukera duen. Falta. Falta, baina nahiko txukun, Ordiziagoa defentsan, Eibar oso ondo da baloie muitzen, baina Ordiziko defentsa laguntzak ematen, eta oso ondo, eta guain baloie lapurtu du. Eta aukera daukie, aurretik jartzeko, markagaiun. Bai, lortzen duten etxekoek aurretik jartzea. Bi eta bi. Hortxe doa. Falta izango da. Ikusten da, Eibarreko oso ekipa handi diela, Ordizkoekin konparatuta, eta hor 1 kontra 1 baloia moitu lan asko oso gorrak izan behar diela, eta hor ikusi da berriz kilotan eta bai altutan da irabazitzen diela, eta hor baloia azkar moitu beharko duen tiro garbi lortzeko. Ba, bueno, ea ba, aurretik jartzea lortzen duten, etxeko taldeak, hortxe bilatuko du, hirugarrena, eta gola. Ba, oso ondo. Min asko ari egiten, pilotekin asko ari behiatzen, eta guain oso ondo atea da. Falta hori. Bai, falta. Ba, ondo, Ordizia lehen minutuetan, 3 eta 2. Bai, maia defentsan eman barra duke, nahi bai partidu irabazi, baina guaingoz oso txukun atzen. Bai atzen eta bai aurren. Bai, barrentzako aukera orain, ea. Doblea sartzen da. Eta galdiketa ona orain. Oso ona, ondo Ordiziko portera, kontratakea, oso onare bai. Eta gola. Eta oso ona. Eta bi. Oso ona. Azkenen gola hauek oso horreza ez, porteran ganatzen no, kontratake azkarra eta gol bat 5 segundutan, oso ondo. Ordizik hor aprobetxa barra duke, bai kontratakak eta atake azkarrak, bai estatikon gehiago kostatzen zaigu, bai ekipo nahi eta bai Ordiziko kategori guztietako ekipoi. Eta orduan hori landu inbarra dute. Ordiziaren jokak hori izan behar du. Hortxe, hori ere ez du asmatu. Oso ondo. Eta orain, bueno, 3 gora jartzeko aukera. Hortxe, Ordizia baloia mugitzen, ea ba, 3 gora jartzeko aukera duten. 4 eta 2. Horrek esan duen bezala lehen, baloie mugitu inbarra duki ez, defensa oso handie daukie, behizet. Marra. Ona zan, baino barrutik junda pivotea, eta baloia Eibarrentzat. Orain aukera Eibarrek izango du. Eta galdiketa ona, baina. Galdiketa ona, bai.
falta izango da. Eta beste aukera bat izango du Eibarrek. Markagailuan gerturatzeko. Hortxe, baloiarekin Eibar orain. Ea, zer bilatzen duten. Ez du Oso ondo asmatu. Ordiziko defentsa, oso ondo Bai, askuratzen, laguntzak emanez. Zalantzak sortzen Eibarko taldeari eta gola orain. Bai. 4-3. Hor komunikazioa falta izan da, bat atea da, urrengoare bai, eta orduan atzetia irabazi die, Bizkarra irabazi die, eta pena bat egia esan. Gain Ordizia atakatzen. Bueno, asmatzen duten orain. Falta. Hortxe atera. Ea ba. Bosgarren sartzeko aukera duten. Hortxe da, area atzean, lasai orain. Orain bilatuko dute, baina Pibotei pasatzen asko hile saiatzen, baina hor baloia moitu gabe eta, oso faia da, oso faia da. Lehenengo baloie muitu barra aukie, gaina defentsa hau eukita, bain baloie galdu du, haber guztien duen kontratakea. orain kontrara Eibarrentzako izango da, eta eskerrak ez duen asmatu. Hori da, eta beste atake bat horri zentzat. Hori da. Orain Ordiziantzako baloia, ez dakit zer aldaketa bat egin nahi zuten, baina bueno, Ordiziak bosgarren abiatuko du, Eibarrek ez du asmatu. Hortxe, erasora joko du, eta falta. Hortxe, bizkorra atera. Ea zer bilatzen duten etxekoek. Beste falta bat. Hortxe, baloia mugitzen orain alde batetik bestera. Eta falta izango da baita ere. Pasibo on dare guain, Ordiziko taldea. Eta Bandizik Segito paseazkie, ezta? dau. hortxe doa. Eta gola! Eta oso ona, bai, pasibo egon da. Oso ondo estremoa. Eta bi gora markagailu. Hori da, bi gora mantentzen da. Eta ez da gutxi. Bueno, Eibar bilatuko du orain laugarrena. Esan Ordizik ataken eta defentsa nivel hau lortzen badu mantentzea, partido oso politxe eta oso goratu ikusiko dugu, eta agerrola izango da. Bueno, hor iritsi da Eibarren laugarrena. Opa. 5-4. Nahiko berdinduta guangoz, partidu, Eibarrek defentsa aldaudo, 6-0 batetik 5-1 batea ikusten da Mairue adelantauta jarri dela. Hor Eibarren punto fuertetako da. Defentsa mota hau eta Ordizik guain gehiago kostauko zaio baloia moitza, egia esan. Nik uste ikusi duela Ordizi oso ondo aizala baloie muitzen, eta horregatik io duela bost bata, azkenen da, baloi hori bazaiago izatea muitzea. Eta guain tiro oso garbi eukido estremo, baino postei eman dio. Hortxe ikusten dugu, Zutoinarea, eta orain Eibarrentzako aukera izango da. Ondo geldituta. Ordiziko porterak. Ena baloia Eibarrentzako izango da. Eta ea ba. Eibarrek aukera orain. Hori da, eta Igorrek esan don bezala, defentsa mantendu barrue. Ritmoa eta intensitatea aukerak eukitzeko partidun. Baina, bueno, partidu luzea da, eta bandik asko Bai. da. Falta dirazi du. Hortxe, atera azkar. Hor, bilatuko dute. Bola, Eibarrekoek alde batetik. Oso ondo portera. Nahiko itxita zeon estremoa. Baina eskubide da eta horti zaila da behaintzako, baina porterak ondo bai paratzen lehenengo paloa eta 3-3 paratu ditu. Bai. Beste aukera bat Ordiziarentzat aldea zabaltzeko, bira. Aldaketak Ordizin guain. Bost bateko hori
Gara aldaketa hauekin maila mantentzea lortzen duen, eta Ja, ba. Hortxe baloia mugitzen orain Ordizia. Orain zailagoa da barrura sartzea. Hortxe... Ja, zer bilatzen duten. Nahiko ataken momentu hauetan. Faltakin pixkat Bai, ez. astu die, baina, bueno. Falta orain Ordiziarentzat. Hortxe atera Bizkor. Ja, ba. Hortxe doa, falta izango da. Oso ondo, eta pasibon sartu die Ordiziko taldea. Azkar bukatu beharko dute jokaldia. Eba. Bota. Eta Bai, denbora matxak, amaikua. bai. Aibarrentzako baloia orain, 5-4. Aldaketa baita Ibarreko talden. Eta berdinketaren bila joango da kanpoko taldea. Ordiziak ondo defendatu beharra doka. Hortxe. Falta izango da. Oso ondo defendituta hor. Eta falta Eibarrentzat. Ja ba, Eibarrentzak aukera izan daiteke. Horti bota, eta ondo geldituta. Oso ondo geldituta bai, baina osko aia laguntzen defentsa. Bai. Eta horregatik gehiago paratzen du porterak. Bostuta lau, Ordiziarentzako aukera orain, berriro ere aldea bira zabaltzeko. Guain pivotea pixka dateatzen du 5-1 muitzeko. Baina ez du ezer lortu. Kostatzen ari zaie mugimendu pixka bat. horrekin. Ja ba, lortzen duten. Horrek esan duen bezala pixka ataskalta dare guain. Eta beste baloi galdu be. Bueno, Eibarrentzako kontrarera orain, aukera izan dezake, baina ondo, falta egin. Oso ondo moztuta, hoi bigarren olea da hoi, eta guain ataken estatiko atakoko da Ibarrek, eta hor Ordizik guain arteko nivela mantentzen bado, aukera gukoitu berriz baloia rekuperako. Ba, Eibarrentzako aukera, asmatzen duten, ez da. Kanpo da. Ba, ez da, Biltzafin erasoan. Eta Ordizia defentsan ere ondo hori da. Eta hortxe, 5-4. Ez da moitzen markagailu azken minutuetan. Ea ba, Ordiziak aukera duen orain, 6. sartzeko. Eta hor lapurreta, kontraraso izan liteke. Ea, ondo. Eta ondo galduta baloi hori. Ea, bereskuratu du, eta orain bai. Horren asmatu du. Nahiko nasia kontratakea, Bai. aukera auki Ordizia baloia lapurtzeko, baino galdu indu azkenen eta Eibarrek berdin du indu markagailue. 5-5, eta orain, falta Ordiziarentzat. Ea ba, zer bilatzen duten orain, etxekoek. Hortxe da, aukera, eta gola! Oso na, bai. 6-5. Ikusten da Ibarrek defentsan, apart 5-1 gain, lateralak bai profundidad ondi ematen diela atakei, eta hor Ordizik komplikatzeko ikutzen ditu, baina, bueno, ikustea aurre atatzen ari dela partidu, eta partidu politiek ikusten guain arte bintzat. Bueno, hautxarte askatu dute, okerrezpanago. Bai, Eibarreko taldek eskatu du txartea. Bueno, Ordizia oraindik ez da markada joan atzetik joan, okerrezpanago. Une oro aurretik joan da. Bai, berdinketa, baina denbora guztien aurretik. 6-5. Eta bueno, nabaritzen da, 5-batekoarekin gehiago kostatzen dela, barrura sartzea batez ere. Bai, nabarien da, bai, baina bueno. Baina bueno, ez da biltza bezki. Eibarreko ekipo guztik nivel handi du 5-1 defentsa hortan, eta orokorren ekipo guzti asko kostatzen zaie defensoi atakatzea. Eta bueno, hauek ere estie gutxigo, eta a ber, hori da. Horrei aurreitea eta partida aurre atatzea, egia esan. Atezainak ere gelditu ditu, hor 4-5 bukaeran. Eta bueno, hortxe berrekin diote lehen zatiari.
6-5 markagailuan. Eta ea ba, eusten dioten Ordiziarrek markagailuari. Horan Eibarrek izango du erasorako aukera. Ba, hortxe, hasiko da berriro ere martxan jarriko da partida. Eta Eibar orain baloiaren jabetzarekin. Baloia mugitzen, alde batetik bestera. Hortxe, erasoara gerturatzen. Hortxe doa, eurti dezakez, zirik egindu. Oso ondo Ordiziko defentsa, laguntzak ematen, dara batea baskulatzen. Eta Eibar arazokin sartzeko. Bai, ez da bil. Eta baloie galdu dute guain. Aukera orain Ordiziarentzat bira joateko berriro ere. Ez da biltza eroso, Eibarreko jokalariak. Asko kostatzen zaie, estatikon 6-6 kontra atakatzen dutenen. Asko kostatzen zaie, atake askotan, ba bueno, hueko bat bilatu du eta sartu indie, baina bestela oso zaie daukie sartzeko goaingoz. Bueno ba, 7. sartzeko aukera orain Ordiziak. Eba, esmatzen duten. Hortxe ondo sartu da barrura, eta falta izango da. Bizkorra atera. Eba, zer bilatzen duten. Hortxe, iskanak agerturatzen doaz. Baina, baloia galdu du orain. Eibarrentzak aukera izan daiteke, kontra erasoa. Ea, asmatzen duen, eta bai. Eta gola, bai. Ez du barkatu. 6-6. Azkenen baloi horiek galtzen baituzu, azkenen normalena da, behaiek kontratake bat itea, eta gola sartzea, orduan bak, kontuz euki barrio, Ordiziko taldea baloi horiekin. Eta hortxe Ordiziarentzako aukera orain. Oso ondo pasea hor pivote eta falta. Falta. Orain. Baloia mugitzen Ordizia. Kontuz. Bai, Ordizi permutak inazten do atake gehienak alde hontan. Eta alde hontan azten atakatzen eta superioridea biatu nahi due beste estremon. Hasieran lortu due, baina guain asko kostatzen zaie eta pasibon dare sartuta. Falta eta pasibon zeitze due. Azkar ukatu beharko dute hori. Beste falta bat. Falta bat eta pasibon zeitze due guain dira. Eba. Bota egin beharko du. Azkar. Pasea. Eta ez dakitze pitau donor arbitrok. Falta edo. Hortxe aukera. Eta ui. Tiro oso na. Retxafea hori zina eta oso na, bai. Sorte pixo bat izan du hor. Esan gateraran tiro zuzai izan zen, bere aurkarie beha baino bastante altu gaza, baina oso tiro txukune lortu du eta baina retxazea Ordizin alde eta gola. Ezin da gehiago ezkau. Gol bikaina. Ba, berriro aurretik, Ordizia, bat gora, 7-6, eta orain Eibarrentzako berdintzeko aukera. Hortxe, bilatuko dute berdinketa, falta bilatzen ari zen Ordizia, ondo orain. Eta oso ondo portera. Eta, baloia galdu du. Baloia galdu du. Hor iritsi daiteke berdinketa, bai. Eta lehen esan duen bezala, baloi horiek ezin dira galdu, ikusi den bezala, azkenen baloi bat galduta, normalen gola kontran izatea, eta azkeneko bi golak gola izan dire eta kontuz behar du baloi horiekin. Ze defensa oso txukuna daite du, paurtera paratzen dut, azkenen gero hor pase batekin baloi egaltze du. Ba, zazpina, partida parekatua. Eta Ordiziarentzako aukera orain berriro ere aurretik jartzeko. Ea ba. Lortzen duten. Kontuz orain hankan eman dio. Beste kontra esak, oso ondo bereskuratuta orain. Oso ondo bereskuratuta. Falta. Ea ba. Berriro aukera. Epa. Nik uste hor falta ondala. Eibarreko jokalarik Ordiziko butza dio, eta urrea jonda baino.
Fuera pitado. Ba, baloia Eibarrentzat eta orain lehenengo aurretik jartzeko aukera izango dute. Hortxe da, baloia mugitzen lasai. Orain bilatuko dute. Epa, alde egin dio. Hor iritsi daiteke eta lehenengoz aurretik Eibar orain 7-8. Orain hortzik, nola, Eibar aurretik jarria markagailuan, tiempo muerte askado, ba, bueno, gauza batzuk zuzentzeko, nik uste batez ere defentsan, ze bi baloi galduta eta pixka jaitsi du eta aurretik jarri da Eibar, baina, bueno, hortxe da guandik partidue, asko falta da. Bai, pena, galdutako baloi horiek gero ordainduko dira. Bai. Baina, bueno, ez da biltza gaizki. 7-8, orantxe jarri da lehenengoz aurretik markagailuan Eibar. Partida nahiko orekatu ikusten ari gara. Eta hortxe ikusten ditugu Ordiziako jokalariak hizketan. Eibarkoak alare, ez dakit, espero zuten hain partidu zaila, baina... Egi esan nik uste dut Eibarreko ez zola espero Ordizik horren beste denboran aurreitea, nik uste dut partidu erreixagoa espero zutela, eta espero la segitza partidu guztien, ez? Ordizik egurre matea defentsan, ataken guaingo hasieran egia esan hobetu ibili die, kanbiokin eta igual pixka jetxin du, baita behien 5-1 horrek asko afektatzen du, eragin handia izan du, eta a ber, 5 guain tiempo muerto ontan, igual atakentzako zehozte esango ziren, klaben bat, eta a ber guain erreixago atakatzen den. Eba, Ordiziak joko amarri balea, 7-8, orain berdinketa Ordizia bilatu behar du. Eta a ber, zer pasatzen den. Hortxe, baloia mugitzen Ordizia orain. Erasorako auto egingo du, hortxe, ez du asmatu, nahiko xua botatu baloi hori. Bai, eta baloi galdu gaine Eibarrek, zer etxafea, lau jokalari area barrun sartu du, eta hor du baloi hori zintzako, eta beste atake bat, markagailu berdintzeko. Hori da, barri. Markagailu horrekatzeko aukera orain, Ordiziak kontuz baloi hori galdu gabe. Ea ba, hortxe izango da aukera. Lekue bilatuta. Ez du asmatu. Hoain ikusten da Ordizik kanbiokin ditula, eta ekipo askoz mobilagoa sartu dela, primera linea askoz azkarragoa, eta ikusten honek aukera gehiago ematen dizkela Ordizin ataken, hori esan. Bueno, Eibarrentzako orain aldea zabaltzeko aukera, ea defentsan sendo ibiltzen diren etxekoak. Hortxe baloia azkar mugitzen orain Eibar. Hortxe aukera izan dezake. Zabaldu. Beste aldera mugitu. Ea zer bilatzen duten. Falta. Hortxe atera azkar falta hori. Epa, ez dira ulertu orain. Galdu du Eibarrekok. Eta Ordiziarentzako. Oso defentsa hona Ordizina egia esan, eta... Bueno. Baloia galdu du Ordizi, baina Eibarrek bereze galdu du, así que... Eta hortxe aukera, ez da ere. Ez da biltza asmatzen orain, azken aldean. Aukera Eibarre behize galdu du baloie. Aukera kontratak atea do, baina bere taleko jokalarik ez behi da, eta kanpoa zuzenen. Eskat, erotu zaigu, azken minutu hauetan, partida. Hortxe Ordiziarentzako aukera. Epa, berriro galdu, eta orain kontra erasoa. Bakarrik atezainarekin buruz buru, eta barrura. Esan momentu honetan, azkeneko lauatako bastante erok izan die, haber pixka partidu berriz asentatzen dan, eta atake luzeixego lortzei joen. Partida erotu zaigu momentu batean. Eta hortxe Ordiziako entrenatzaileak ere lasaitasun pixka bat eskatzen zuen. Ea, bi gora orain, Eibar. Ea, berriro partidan sartzeko aukera duten Ordiziarrek. Eta falta izango da hori. Estremoa bakarri zeuken, baina ez du ikusi, baina alare oso ondo atakauta guain Ordizi. Epa, berriro buruz-buruko bat izango du hor bakarrik atezainarekin. Eta ezin. Zinen. Ba, akats txikiak ordaintzen ari da orain. Galdu horiek azkenen gehienak kontratakek izaten die eta gol errasoa die.
Falta izango da orain Ordiziarentzat. Lapurreta asko azken aldean ikusten ari gara. Ea ba. Bai, Urratsak. Bai. Azkar atera du Eibarrek. Ea ba, kontuz. Eta, nola bota du baloi hori? Eta gola. Bai. Oso postura arraroan bota du, baina Postura oso arraroan bota du. Baina sartu da. Botekin junda eta portera zaiukidu hor. 7-11 lau gora jarri dira orain eibartarrak. Ea ba, Ordiziarentzako baloiaren jabetza orain. Ea markagailuan gerturatzea lortzen duten, eta orain baloia lapurtu berriro ere. Mozten duen kontratakea. Eibarrentzako aukera. Eta gola. Baina zer adierazi duen, edo? Bai, gola izan da, guain, petxatzen nahi. Gola. Bai, 2 minutu oso klaro biztan die, kontrataken. Heldu indio. Eta 2 minutu bankilloa horriziko jokalari. Eta guain 2 minutu gutxigo gino Ordizi. Aber nola gestionatzen duen bai atakea eta defentsa. 7-12. Bai, pixkat urrundu die guain. Bai. Eibarreko taldeek. Pena, lehen zatiaren amaieran. Bai, ze nahiko talde, Bai. bueno, nahiko lehenengo zati txukun hain du, eta pena bat egia esan. Ikusten da Ordiziko kataken, ja, denbora aurrera junda, ja, nekatzen nahi diela, eta pazientzia galtzen pixkat ataken. Atake hasieran atake asko zuzego okre zituzten, eta haueko gehiago lortzen zituen. Berriz bide hor da, bideo lortu beharko zuen, ez? Hoi gehiago atake lan dugok, eta gol errexagok lortzen. Tiro errexakin ez da hori. Bai, pazientzia. Eibarreko defensa oso handi da, bueno, oso handi egin eskak, eta hor baloien muitu barra bestela oso zai da. Ara, ze gola sartu Eta duen. guain gol oso politie Bai. Eibarrek, estremo tio. Gainetik. Hortxe. Eta guain atake luze bat behar du Ordizi, zeba gutxi gindare. Gutxi gokin dago. Eta atake luze bat behar du, pasibo arte. Ea ba, a ber, pixka bat gerturatzeko aukera duten, lehen zati amaitu baino lehen. 7-13 orain, eta? Eta urratxa, beste baloi bat Urratsak. galduta. Ba, hortxe beste aukera bat, beste bat sartzeko, eta bai. Eta beste kontratake bat. Zai, kontzentrazioa galdu ote duten, pixka bat. Bai, nik uste azkeneko 5 minututan pixka partidu dio jundiela, 3 baloi galdu dituzte, 3 kontratake, eta nik uste hortik jundala abantaia Eibarrentzako. Eta guain ikusten duen bezala atake oso nasik, bat gutxigo dare. Eta ber aldea mantatzen duen deskansoa jun baino deno, gero, ba, bueno, bigarren zatin saiatzeko gerturatzeko. Baina ba, 7-14 orain. Bikoitztu egin dute. Bat gehiago Eibar guainik ataken. Ondo gelituta Oso ondo orain. portera guain, oso importantea bara hau. Eta guain esan duen bezala, Ordizi atake luzea inbarra dugu, ze baino bat gutxigo egin dau. Presio gabe, baino ikusiko dugu. Ea ba, hortxe aukera izango du, ea lortzen duten Oso ona, 8. gola sartzea, Baloia eta galdu galdu egin dice. duen berriro ere. Bidoaz, saiatuko da mozten. bakarri joango da, eta zutoinera orain. Eta kanpora, bai. Bai, kanpora otago. Bueno, azazpiko aldea mantentzen da. Eta orain bereskuratu du. Jokalaria. Dana dare berize, 6-6 en kontra. Eta ber, lortzen gol bat Ordizi. Hori da. Ze azkeneko 5 minututan ez gol izartu. Bai. Bueno ba, hortxe gutxi falta da, eta beste lapurreta bat. Guain Lapurreta ugari ikusten ari gara orain. moztu dube kontratakea guain, oso importantea. Ordiziarentzat izango da. Ea, bintzat bat sartzen duen, lehen zati amaitu horretik. Hortxe, oso ona hori. Bueno, Finta oso nahi indo, hori da. lekue ikusi dut, asartu indo, eta gol importantea psikologikoki Bai, hori da. Aber, defensa hon bat iten duen guain, minutu bat faltan. Minutu faltan, lehen zati amaitzeko, Eibarrentzako jabetza orain, 8-14. Orain Eibar presari gabe.
lasai, denbora guztia agortu nahian, hortxe, erasorako autua orain, ea, falta. Hortxe, azkar atera, hortxe izan ez dake aukera Ibarrek, eta... Falta, bai, a ber, aguantatzen duen. Bai. Hogei segundu falta guain. Nik uste pasibo ondare Ibarrekok. Eta gola. Bueno, azkeneko aukera, 10 segundu. Azkeneko atakea horrizik, a ber, denbora Matillon, 7 segundu, elitzei. 2 segundu, urutiti jaurti. Tiro oso luzea. Pixa gehiagorako denbora batzuen, baina bueno. Bueno, esan daike, lehenengo zatin bi ordizik ataken bi partido oso desberdin eduki ditula, lehenengo 20 minutu arte nahiko txukun atako oso ondo, eta azkeneko 10 minutu asko gehiago kostau zaio. Baloi asko galdu ditu, eta hor ikusten azkenen Eibar markadoren pixka alden duindala, eta a ber guain bigarren zatin gerturatzen lortzen duen ordizikok, eta hor nahiko lan eukiko du, egia esan. Bai, partida hasiera txukuna izan da ordiziaren partetik, defentsan eta erasoan oso ondo, baina gero ikusi dugu azkeneko 5-10 minutu horiek, ba bueno, hortxe aldean nabarmen zabaldu da, 8 eta 15, baina bueno, oraindik beste ordu hori geratzen da, eta bueno, ratxa bat hartu ezkero, agian gerturatzerik edo izango dute, hortxe ikusten ditugu errepikapenak. Hasiera benetan ona izan da, Ordiziarena. Bukaeran gehiago kostatu zaie. Eta bueno, Ibarrekoak orain lasaiago egongo dira agian. Ikusita nola bukatu duten, nola hasi den partida eta nola bukatu duten lehen zatia, ba bueno, bintzat hasitasun puntu hori izango duten. Zaila partidun sartzea, eta nahiko berdintuta jundien lehenengo 20 minutu, baina gero azkeneko 10 minututa, ordizik baloi pare galdu ditu eta horrekin min asko egin duen. Eta bueno, aber guain bigarren zatin ordiziko taldea ataken hasieran bezala moldatzen da, eta defentsa mantenduz nik uste, ba bueno, gauzak hortxe orain ikusten ditugu, Ordiziako jokalariak bata bestearekin izketan. Eta guk orain iragarketara joango gara, eta segituen izango gara bueltan bigarren zati ikusteko asmoz. Gero arte. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera.
irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da Ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.
Bueno, hemen txegara bueltan, segituan hasiko da bigarren zatia, 8 eta 15. Eta hortxe, Eibarrek ekingo dio Baloiarekin bigarren zatiari. Ordiziko taldea hasierako defentsa egiten duen, zen maila oso ona eman due. Eta horregatik junda markagailu berdin duta. Hortxe Eibarrentzako aukera orain, jaurtiketa ona, baina zutonera. Eta orain aukera kontrarasorako, oso ondo utxita Baloi hori, eta gola. Oso ondo. Bueno, bigarren zati hasteko modu ona bintzat. Hoi da, bigarren zarie hasteko moduko bena. Gol erresa. Defentsa oso ona ez da izan, nahiko gol erresa lortu du, baina, bueno, postere jolaztik jendu eta azken postea junda retxazte hartu eta kontratak eta oso ondo. Arrola egiten da. Bueno, aseira orain aldea eta aukera Eibarrentzat izan daiteke, hori asmatu. Oso ondo biatu de hor pivotea indute permuta bat, behitze Baloia lateralai eta pivotea biatu dute. Ordiziarentzako aukera orain berriro 10era iristeko. Eba. Hortxe, Baloia mugitzen alde batetik ostera. Eba, orain aukera, ez du ondo fuerte bota, baina falta izango da. Amargarren abilatuko du Ordiziak. Eba, hortxe, epa, Baloia galdu du, ondo berreskuratuta. Eta beste aukera bat. Beste aukera bat, hori da. Hasi denan esan duguna, Eibarreko defentsakin oso ondo muitu barraukie Baloie. Bestela zai eukitzen du, aire zaiatzen bat-baten kontra egiten, baino oso zai da behaientzako. Bain pasibon sartu die. Ba, segituan bota beharra dute, hortxe falta izango da. Bai. Ja, ba, azkar jokatu beharra dute. Hoi da, jartiketa behar dute guain. Hortxe... Eta gola! Baina, zapaldu egin du. Bai. Ba, ez da igoko markagailura hori. 9:16. Pasibon egon da Baloia boten barazuen bai edo bai, eta bueno, azken nahiko forzautetzen da tiro eta zapaldu egin du. Eta asmatu du, baina marra zapalduta. Eibarrek aukera, aldea are gehiago zabaltzeko. Hortxe doa, eta gola. Eta gola. 2 minutu. Eta 2 minutu bai. Ze tiroa botatakon, besotik heldu dio. Eta 2 minutukin zigortu diote. Ba, bostekin geratuko da lehen notizia. Orain denbora luzez behintzat. Hoi da, guain atake luzea behar due. Guain Eibarrek lau bia jo defentsa. Baloia lapurtzeko. Ikusten da lau bionekin, Ordizi bilateralekin bakarri da jolasten, bi hoiei bastante presioa sartuko die eta oso zaila izango da Baloia moitzea. Hortxe Ordiziak aukera orain, eta ondo. Oso ondo moitu due, pivotea bilatu eta gola. Bueno, behintzat bostekin sartu dute, eta? Eta guain maien egon dire arazok, ez dakit denboraekin, no? Ez dakit, ze pasa den hor? Ikusten da, markagoren Ordizik 10 gol sartitula jartzen da, eta berten hor 11. Ah, bai. Hoi izango da arazoa. Arraroa. Ba, ez dakit zein izango den ondo dagoena. Hoi da, ez dakit 10 edo 11 doan. Markadorekin are arazok. Denbora ere. Bueno, markagailuarekin arazak orain. Ez dakit zer egingo duten.
Vale, hortxe. Orain izalantza ditu. Orain izalantza ditugu, bai. 10-11 izango dute, baina bueno. Eibarrentzak aukera orain. Hortxe eta ondo horrita. Eta oso ondo estremoa hor, bat abita artean sartzen. Eta gola lortzen. Eibar orain. Bueno, hortxe Ordiziarentzak aukera. Ordiziko pivotea. Pivoten aldetik oso ondo burrukauta hor, oso zaila ezan junda bakarrik dean aurka eta ondo atazaio. Lehen goleok oso importante dira. Ba, 11 eta 18 izango dugu. Bai, zazpi bera guandik Ordiziko taldea. Ea ba, Eibarren Bat gutxiko aukera guandik orain, ataken, ondo. oso ondo hor. Ordiziko jokalaria. Ondo bereskuratuta. Guandik bat gutxikokin. Beste aukera bat Eibarrentzat. Pasibo ondare guain, tiroa Bota behar beharra du, ondo gerituta. Portera palatu. Oso na. Eta Eibarrek eguiko du guandik bat oie. Eibarrentzak aukera, baina demora askorik ez dukiko. Hortxe, Iriarteko baloia erdira. Berriro zabaldu. Erasora egingo dute orain. Aukera izan dezake, galiketa ona. Oso no, eliketa ona, baino falta egon ba. Beste aukera bat. Eibarrentzat. Hortxe doa, kanbotik. Epa. Ordizin defensa oso ona. Azkar mugitzen orain. Urratxak. Ondo bereskuratuta orain. Naizta bat gutxikokin egon defentsan, oso ondo baskula du eta azkenen baloi lapurtu du eta aukera 6 goleta jartzeko markagailun. Hori da, 11 eta 18. Honen 12 uste dut ez? Behar luke, 12 eta 18 beharko luke. Pena da, berritze Ordizien aldetio, eta ikusten da Eibarrek defentsan daudola, berritze denak atzen sartu ditula 6-0 batekin, eta Ordizik hasiera baten defentsa mota honekin erreztasunak egituen. Aber, guain erreztasun horiek lortu dituen eta gola sartu dituen. Bueno, aukera baina Ordiziaren zatxeira jartzeko. Ea, asmatzen duten. Hortxe, baloia mugitzen, alde batetik bestera. Giatu beharra dute. Hortxe doa, ez du asmatu zutuenera orain. Ondo bilatuta, estremoa, baino Eta kontuz orain. porteran geldiketa guain kontratakea. Eta Eta penalti. Bai. Ikusi da Ordizi kambio defensataka izala egiten eta Eibarreko saskari dola eta igual kambio egin beharren Ordizikoa defentsa sartu beharko zala. Eta hortio lortu du eta azken penalti hau. Hortxe, penaltia barrura, 19garrena, Eibarrentzat. Orain 8 igo da alde hori. Eta Ordiziarentzako jabetza. Sei minutu bigarren zati honetan, 11 eta 19. Eta kontuz orain, baloi hori galdu gabe. Bueno, Ordiziarentzako aukera izan daiteke orain, venga. Hortxe are hartzean, ona! Jaurtiketa oso na, baloi oso ondo mugitu due, pare bat cruce, eta gol oso polite. 12 eta 19. Venga, puntu da gehiago behar due defentsa Ordiziko taldea, nahi badue markau bion gol batzuk. Atezaina aldatuko du. Hori da, atezaina aldatu behar du Eibarrek. Hortxe, Eibar erasorako egingo durain, hortxe, oedeki geratuta. Ordiziko portera. Eta baloia Ordiziarentzat edo. Tiro retxazen Eibarreko jokalari eman diola eta orduan baloia Ordizintzako. Bueno ba. Eta oso ona, ze tiro oso librea zeuken estremok. Aukera Ordizintzako 6 gol eta Hori da. Urratxak bai. Urratxak. Bai. Bueno, ba ez du aprobetxatu aukera hori, kontuz orain. Kontratakea Eibarrek. Ondo egindako falta. Oso ondo elituta eta berreskuratu indu baloia bize. Oso ondo. Eta oso ondo, bai. Beste aukera bat, 6 goleta sartzeko. Hori da. 6ko tartearen bila orain. Ordizia, asmatzen duten. Hortxe falta izango da.
Eta listo, atera du. Ordizia seira jartzeko asmoarekin. Falta. Ea ba, zer bilatzen duten. Hortxe, baloia mugitzen, aurrera doa. Falta. Hor, baloian zirkulazio segiezkeo, superioridade lortuko zen Ordizia, baina, bueno, jokalarik azkenen deziditu moztea zirkulazioi eta, bueno, falta bat izan da. Ba, bueno, beste aukera bat, ea ba. Asmatzen duten, oraingoan. Beste falta bat. Seira jartzeko aukera Ordiziarrentzat. Hautsi egin dio. Beste aldera mugitu Luzegi. Pase kaskarra eta Baloie galdu du berrize. Luzegi joan zaio hori. 12:19. Eibarrentzako aukera orain. 20ra iristeko. Hortxe dira baloia mugitzen Bizkor. Jaurki. Baina falta. Hortxe beste aukera bat Eibarrentzat. Jaurtik eta baina kontratakeko aukera guain Ordizik. asmatzen duten oso ona. oso Aukera izan martuta. dezake eta bai. Eta barrura. Oso recepzio zaiezan. Nahiko jokalari zituen gainen eta bueno, oso ondo nahiko arriesgatu izan da pasa, baina oso atera da azkenean. Urte eman dio, Eta porteran pase oso ona baitare, kontu neuki bar da. Bueno, ba, seira jarri dira. Tamina hartu du orain. Eibarko jokalariak eskuan, besoan. Ba, bueno, 13:19. Hortxe, baloia mugitzen Eibar orain. 20 abiatu nahian. Kanpotik ez alde batera ireki. Atzera. Hortxe bilatuko du. Eta gola. 13:20. Zazpiko alde orain berriro. Hori da, oso ondo muituta baloia Eibarrek, 1 kontra 1 nahiko potentea eta barrura. Ba, Ordiziarentzako jabetza izango da orain. 10 minutu. Berriz egin du, bost batea defentsa, ikusten zuen bezala, beti 13 jokalari da hor. Aurrera xeago. Ea ba, nola bukatzen duten jabetza hau. Baloia mugitzen, orain Bizkor. Etxeko taldea. Hortxe are hartzean, barrura sartuko da, galdu egin du baloi hori. Galduta. Eta jaiak ez du zer ikusi. Falta bila junda, baina bueno, arbitroa izaio iruditu eta baloia galdu da azkenean. Ba, aukera Eibarrentzat orain. Kanpotik egin dezake Jaurtik eta kontuz, mina hartu du hor, hankan. Baina Ordizik ez do aldaketa egin atake defentsan, baino kontratakea gelditu du. Aukera Eibarrentzat orain, kanpotik Jaurti eta barrura. Tiro oso on apoio nor 7 metrotan. Eta oso zaie porterantzako. Ba, 8 igo zaigu aldea. 13:21. Amai minutu jokatuta. Permuta bat alde hortan, hola hasten atake gehienak Ordizin. Aukera orain Ordiziarentzat, falta. Nahiko nastuta orain. Oso zaila da hor erditio sartzea, Eibarreko jokalarik oso handi die eta pisu auzkoak bie. Eta saiatu harraukie baloie gehiago muitzen, eta estremota iristen. Tiro horrez bat bilatzeko. Hortxo bilatuko du agian, ezin izango bilatu. Eta Farta oleken eta pixka gehiago ere bai. Baina harritontzako falta bakarrik. bueno, Ordiziarentzako baloia berriro. Hor ikustez du beste permutat, lateralen, estremoa doblea sartu da. Hor bai, lortu du, buelta ondo manda, baina Tiro nahik ez zaie hor, baina bueno, saiatu inbarra da.
eta beste aukera bat Eibarrentzako markagailun Hori da, pixka gehiago juteko. aldea gehiago zabaltzeko. Eibarrek orain, baloia. 13 eta 21 Ikusten da, partiuko ritmoa nahiko, etxi da bai. hori da, nahiko jeitsi da, oso motora da guain. Nik uste markadoren hainbeste aldea daula, bi taldeak ja pixka jeitsi duela. Baina, bueno, bukaera arte burruka eta badarra, eta falta hor. Eibarrentzako aukera orain, ea kanpotik bilatuko duen edo. Oso ondo hor kontaktua, horriziko defentsa. Oso ondo intensiarekin atea die behize defentsan, eta nahiko na. Oso defentsa ona ez, Noel esaten ari den bezala, intentsitate puntu bat dio duela ematen do, eta oin pasioan sartu die, eta gola, Eibarrentzako aldeko gola. Zena bat, hori esan, pivotek nahiko ondo zirkulo do, eta pasea oso nahi izan da hori esan. Eta gola Ba, bueno. Aldea zabaltzen ari da orain Eibar, 13 eta 22, bederatzira. Seira jarri da horriziko taldea, baino Eta orain hiru pasutxarra. utxeko partziala eta guain baloie galduta behize. Zabiltza fin orain. 13 eta 22 eta jabetza Eibarrentza berriro ere. Eba, Eibarrek 23 bilatuko du, Urratsak eta falta eta baloia Eibarrentzako behize. Hortxe atera Eibarrek, beste aukera bat izango du. Hankan eman dio horriziko jokalari eta beste aukera bat guendik Eibar ataken. Hortxe baloia mugitzen orain. Hori da, baloia oso ondo mugitzen. Baino barrutik zirkulatu pivotea eta area. Bueno ba, pixka bat aldea murrizteko aukera ordiziak, ba. Bintzat. Aldea murrizteko aukera duen. Pixka bat. Epa, hortxe ondo bilatuta. Nahiko nasita bil horriziko taldea baina ataken pixka lasaitu arraukide baloia mugitu eta aukera biko dituzte. Bueno, hortxe aukera izango du orain. Epa. Intensia, ja defentsa guain Eibarreko taldea eta zailtasunak horriz izartzeko estatikon. Hortxe aukera izango du agian, ea, botatzeko. Eta Epa, falta. falta eta bi binitu bai. Bastante bultzara haundi eman dio eta Bai. horregatio 2 minutu kanpoakoa. Guain, horrizi bat gehiaukin, Hori hueko da. gehiago dare eta aprobetxatza lortzen duen hueko gehiago. Eba, bintzat bi goleko errentatxo bat edo. Hortxe, erasoan orain Ordizia. Ondo utxi diote. Oso ondo defentsa behiz Eibar. Eta falta. Guain askoz importante baloia muitzea, ze bat gutxi gokin. Hori da. Ondo muitzen da baloie lekue da, hori ikusi deu. Baino porteran geldiketa osona, eta pena bat. Bai, orain Eibar lasai pasiboaren bila joango da bien. Berriro ere seirekin jartzeko. Presari gabe. Kanpoko taldea. 13 eta 22. Bederatzi bera. Eta Eibarreko dago ataken aldaketak egon die, zentrala eta lateral aldatu due. Hortxe, mundu itzen baloia orain. Hortxe, baloia Azkar. mugitzen. Falta. Oso ondo biziko defentsa hor. Hor beste falta bat izango da. Falta behize. Azkar atera. Hortxe. Ia baloia galdu du. Pasibo, Eibarreko taldea orain. Azkar bota beharra dute. Ondo utxita. Oso ondo atakatuta, baina eta bezer gehiago falta. Eta listo, pasibon jarraitze. Sake tiroa eukiziko dugu Laister.
Bueno, ba, hortxe botako du, seguraski. Tiro kaskarra, Ondo kontratak tapatuta. egiteko aukera Ordizi. Hortxe dauka aukera, eta hola. Eta oso ona, bai, oso ona. Ematen do Eibarrek aldaketa dokin bere jokalari importantenak kendu ditula, igual baita markadoreko alde ikusita. Eta nahiko ekipo gazta sartu dola ematen do. Eta igual guain Ordizik aukera gehiago euki daizke. Aldea murrizteko hori da. Markadoren gehiago gerturatzen diet, eta partido bukaera politxu bat ikustea lortzen dugu. Ja, orain 8an da aldea. Eta esan bezala Eibarrek aldaketak egin ditu, badirudi jokalari garrantzitsuenei atxeden pixka bat emateko autu egin duela, ikusi behar orain, baloia mugitzen kanpoko taldea, hortxe. Pivotea biatu behar du ez, oso handi daukie. Oso ondo lapurtuta orain. Oso ondo lapurtuta baloie. Guain ez egon kontratakeko aukeraik. Baino beste aukera bat Ordizintzako. Aprobetxatzeri baduten, kontuz orain baloia galdu gabe. Asko jotzen da bost bata. Aldaketa hori da, erasorako aldaketa. Aukera Ordiziak orain, aldea zazpira ekartzeko. Ea ba. Hortxe doa, erasoaren bila. Oso ondo moituta baloia. Jaurti eta geldiketa oso ona portera dena, bai. Marra zapaldu. Tiro nahiko zaie, bastante eskorautatzen angulo oso gutxikin, eta bueno, portera parada oso proiektu egin. Bai, sekulako geldiketa. Eibarrek portera aldatu do, baino maila mantendu du portera berri honek. Eta nahiko ondo ibili ebik Orrizikoare bai. Eibarra ataken behize. Ondo geltuta orain. Orrizin geldiketa. Ez egon kontrataken aukera behize. Eta estatiko natakauko Ordizu bain. Eibarri askoz gehiago izan kostatzen, 3 edo 4 atake dijo sartu gabe, eta hola jarraitzen Ordizik defentsan nivel politia ematen, eta ergoin atake beste puntua gehiago ematen duen, eta golak lortzen jo, diferentzia txikitzeko. Orain zazpira jartzeko aukera orain, Ordiziak, baloiarik galtzen ez badute. Pasibo Ordiziko taldea. Eta hortxe, denbora bukatzea. Eibarroko taldea ja ez ditu kontratak bidatzen. Zesan duen bezala ritmoa jeitsi du, atake estatikoa nahi du landu. Lasai orain, Eibarko taldea lasaiago, ez dute presarik. 8ko aldea. Hortxe bilatuko dute. Horreia mugitzen hasi dira Eibartarrek, hortxe kanpotik gatik eta ez falta izango da. Oso no, defentsa hor erdin. Baloia berriro beste aukera bat Eibarrentzat, kanpotik hortik eta ondo defendituta, baina falta izango da. Oso ondo, Orriziko defentsa azkeneko 5 ataketan. Zailtasun asko Eibar sartzeko. Egia bai behaien jokalari hobena ja bankion darela, baina bueno. Pasibon sartzen die behize, asko ari luzatzen atakek, eta tiro oso kaskarra. Ba, bueno. Beste aukera bat Ordiziaren pixka bat aldea murrizteko, Utxartea orain. Utxartea Orditzeko alde. Ataken, Eibarrek 5-1 horrekin nahiko minai deiten, asko izaieko zaten azkeneko atako bek egia esan. Eta guain hortio, horre soluzio bat emateko problema horri, ze pauta emate jun entrenadorek eta guain ikusiko dugu, horrengo ataketan. Ba, Eibar esan bezala, atxeden emateko autu egin du bere jokalari garrantzitsuenei, eta Ordiziak aprobetxatu behar du, tartea murrizteko. 14 eta 22, 8ko aldea markagailuan. Eta horren aprobetxatu behar du, Ordiziak pixka bat, presio pixka bat sartzeko, akaso. Hortxe ikusten ditu, bata beste animatzen. Itxura behintzat aurrekoan, baina hobea ematen ari dira. Ba, itxura oso ona ari ematen, azkenen... Talde zaie baten kontra. Hoi da, ligako nik uste talde zaiena dela, Eibarreko taldea, eta nahiko itxura
eman due, lehenengo zatiko 20 minututan denbora guztien aurretu Bai, jundie oso markagailun. Eta gero, bueno, esan duguna, baloi pare batzu galdu eta Eibar markau egan junda. Baina partidu osoa borrukatzen, eta ez du aurpegi galdu. Aukera orain Ordiziarentzat eta kontuz baloia galdu du. Eta iepa kanpora. Eta Eibarrentzako baloie. Eibarrentzako eman du. Eibarrentzako eman du baloia. Bai, baino falta pitatu goleno. Ikusten duen zela falta pitatu. Eibar lasai presari gabe orain. Bai, hala da. Ez daukat inungo presarik. Jokaldia amaitzeko. Eta urratsak, Bai, urratsak. Bueno, Ordiziarentzako aukera berriro ere. Ordizia ataken guain. Zazpira jartzeko. Hortxe, aukera politia izan diteke, kontuz, baloia galdu gabe. Hortxe doa, eta ondo. Eta oso na, gol oso polite. Bueno, zazpi. Kusea, estremoa desdobla guindala, doble pivote sartu dara, eta hortio bizkarra rapau dio defentsai, Ordiziko jokalarik, eta hortio gol oso polite etorri da. Bueno, zazpira. Eta Eibarrek orain aukera izango du. Beste bat sartzeko. Hortxe, baloia mugitzen orain. Eta berriro ere, Ordiziarentzat. Seira jartzeko aukera orain. Kontratakea, Ordizi. Azkarrakera du, hortxe aukera, ez du asmatu. Eta Oso parada hona indo porterak, eta gero Ordiziko jokalaren aurka txoko da. Baina, bueno, hori ez da ezer ez. Mine hartzeko aukera ukidu Ordiziko, baina, bueno, ikusten danez igual jarraitzen du. Eta guain defentsa tokatzen da. apena izan da ora Seira jartzeko aukera zuen. Orain beste aukera bat izango du Eibarrek. Atake guztitan Eibarreko estremoa desdoblatzen da. Orain Ordizi geldiketa, beste kontrataka botatzeko aukera, oso luzea pasea. Eta Eibarrek lapurtu gogain. Ara? Baino, Marra zapaldu du? bai, pasos, urratsak eta baloie behize horri zintzako. Ara, bueno. Aukera behize 6 goleta Hori da. jartzeko. Berriro ere Seira jartzeko aukera. 6 minuturen faltan. Hortxe, Ordiziarentzako aukera, baina aldo egin du. Tase hona zan, baino pivotek ez harrapatu baloie. Hor, pivotekin jolazta oso zaila da, azkenen baloia oso gutxi moituta. Pase batekin bakarrik oso zaila da. Orduan hoi argi ikusi da, eta kontuan ez. Hemen horrela pale da buelta emate joen, eta pivotekin jolazteko aukerak asko erreztuko dira. Vamos, eta 22 zazpi bera, Eibarrek aukera, eta berriro ere. Ez da izetan ari diren, baina. Ordiziarentzako Seira jartzeko aukera orain berriz. Oraingoan aprobetxatzen duten. Falta. Izan Eibarri azkeneko atakauek asko aizaizkio kostatzen, baina Ordizik ez da jakin aprobetxatzen ez dara, eta ordu markagoreko distantzi ez da txikitu. Zazpiko aldea oraindik hor markagailuan. Eta berriro galdu baloia. Orain aukera Eibarrentzat. Hortxe da bakarrik, eta bai. Eta gola. Azkeneko atakauetan ikusten da bi ekipon aldetik baloi asko hiela galtzen, eta baloian galtzeko ritmo jeitxin barra da, bestela gol asko ditugu ikusiko, eta Eibarrentzako azkenen agona da. Ordizik ez bali maio gola sartzen, distantzia markagoreko oso zebitzu, eta ez da Ordizik ez da karturo behar. Ikusten da beste perdida bat eukibela Ordizik, eta... Nik uste azkenen 4 minutu editzen dira bakarrik partiu bukatzeko, nekea nabari da, eta azkenen buru ez daukezu hain fresko. Eta horregatik beste baloi galtzen bai Ordizi eta bai Eibar. 4 minutu faltako dira Laizter partida amaitzeko. Oso hor defentsan Ordizi. Eibarrentzako aukera. Azkeneko defentsak aldea mantentzeko, ondo portera bain. Tiro nahiko erresa, baino gelditu inbarri baita horiek. Bueno, Ordiziak aukera orain. Falta izan da orain. Falta ataken oso pixkat. Bai, xetarraroa. Pixkat arraroa, bai, Eibarreko jokalaria itxoiten. Eta Ordiziko kezio ikusi.
eta beste atake bat, Eibarrentzako. Bederatzira jartzeko aukera berriro ere. Partida osoan. Hor aukera auki Ordizik, lapurtzeko. Hortxe aukera. Eta oso ondo portera, baino retxazea Ordizintzako, Eibarrentzako eta kanpoa baitze. Eta 8an da aldea. Partidako alderik handiena bederatzikoa izan da. Eta orain 8an dago. 3 minutu inguru partida amaitzeko. Hortxe Ordiziak aukera orain. Hoi da. Baina guain dala minutu gari gorrek esan duen bezala azkenen pasoiek pibotei baloie muitu gabe oso zai die. Ze azkenen jokalari, defensora hor dago, eta azkenen oso zai izaten die. Bederatzira jartzeko aukera Eibarrentzat. 3 minutu. Segituan amaituko dau, beste bat. Tiro oso ona horri Eibarreko jokalarie. Bederatzira. Hortxe, errepikapenean ikusten dugu. Ederki, botea atezainaren aurrean. Eta barrura. Ordizia beste bat sartzeko aukera duen orain. Falta. Saiatu arrauki baloie mugitzen. Hori da. Baloie mugitzen dutenen zulok eukitze dituzte atzen sartzeko. Oso ondo guain baloie mugitzen. Baina behize pivotekin. Ondo bereskuratuta. Hoi da, oso ondo, bai. Ondo vuelta manda, hortxe hortiko du, ona. Oso ona, bai. Tiro apoio, zazpintotatik oso ona, oso zaie porterantzako. 16:24. Eibar baloia mugitzen orain. Azken minutuetan sartuta daude, minutu eta erdi geratzen da, partida amaitzeko. Ingo presai gabe. Hori da, presari gabe. Hortxe aukera orain, eta kanpora. Eta aukera orain, kontraerasorako. Kontratakea, ondo, pase bikaina. Hortxe, alde egin dio. Botea eman Ordiziko jokalarie, defensora botea ikutza junda. Eta horregatik baloie galduko. Minutu bat geratuko da. Eibarrek Ordizia beste bat sartzeko aukera izango du. Ikusi beharko asmatzen duten. Eta bestela horrela amaituko da. Hortxe, azkeneko minutuan sartuta, Eibarrentzako aukera. Ondo defentsan, bereskuratu, kontraerasora aterako da. Baloi hartu. Asmatzen duen. Oso ondo. Eibarreko portera. Oso ondo. Atezaina bikain. Nahiko zaiezan tiroa, ze kanpotik junda. Baina alare merito porterantzako. Geldiketa oso ona. Hortxe, segundu gutxi falta dira. Beste aukera bat, Eibarrentzat, aldea zabaltzeko. Hoi da, baloia rekupera. Ordizi kontraraso. Gol batekin amaitzeko aukera duten. Ia galditu du. Bai, ikutu du, baina barrua junda. Hortxe, errepikapena. Hoi da, eta partiu bukatzeko era ona Ordizi, kontratak sartuta, azkenen markau urruntze honen denbora guztien, baina azkenen ondo dau, sentsazio honakin bukatzea partidue. Gero azten zehar, gauza batzuk lantzeko, baina nahiko ondo bukaude partidue. Aipatzekoan ere ustez partide 50 minutu oso igualatu izan diela, kenduta lehenengo zatiko azkeneko 10 minutu hor hartu dela Eibarreko distantzia, eta azkenen hor mantendu induela bigarren zati guztin, hor ikusten da distantzie hor sartu dut, bestela oso igualatu izan da. Egia esan bigarren zatian ere alde hori ezpalego, lehenengo zatiko azkeneko minutuko alde hori ezpalego nahiko parekatxo izan da. Azkenen egia da baita ere ritmo asko jeitsi dala. Baita ere. Eta Eibarrek partidu kontrolatuta ikuko bigarren zatin. Eibarrek ere bukaeran jokalari ezoikoenak agian atera ditu kantxara. Baina, itxura ona eman dute, gaurko partidan, eta horrek hurrengorako balioko du. Amaitu zaigu partida hemen. Hortxe bat eta besteari esko manez. Eibar zoriontza bakarrik gelditzen zaigu. Bai. Oso partio txukun nintu da. Leiko kontrolatu dugu eta ematen donez liga irabazteko favoritokotako batala, ez? Partido guztik irabazitu, nahiko erreiz gainea, eta partido, aurkari oso gor bat eukio Ordizik eta zoriontza. Hori da. Ordiziak
hau laugarren azken uste dut, laugarren partida, lautik lau galdu ditu, baina itxura bentsatu oso izan da. Eta Eibarrek berriz, bostetik bost, irabazi ditu. Bezitik esan barra dauke, azkenean lehenengo urtea dala danak batean jolastutenak, talde oso gaztea dauki, eta pixkanaka hobetzen ari lan egiten, eta azken nik uste kontu laukita lehenengo urtea dala, eta talde oso gaztea dala, baina nik uste ez duela inbeste markabia behidatzen, Bai. Gauza kondo ditea, Baldetik eta. giro hona altea taldeen, eta nik uste hori oso importantea dala, bai, eta gaientzako. Ederki, amaitu zaigu partida. Garaipena Eibarrentzako izan da. Bostetik bost, esan bezala lehenengo sailkapenean. Eta Ordiziarentzako laugarren porrota izan da. Baina itxura ona eman dute. Igor eta Niko mila esker hemen izateagatik. Eskerrik asko zuei etortzagatik baita ere, partidu botatzeko. Eta ikusentzuloi ere mila esker hortxe izateagatik partida ikusten. Eta horrengo astean itzuliko gara, gauz gehiagorekin. Ondo izan eta gero arte aio. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak. Gure dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra. Eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria. Erdiaroko hiribilduaren inguruan hasi da Ordizia berdez inguratuta. Herriko bihotza da plaza, eta azoka plazarena. Bertan biltzen garen ordiziarron taupada sendoak dira bizia ematen diotenak. Baserritarren eta erosleen taupadak.
bere dantzak bizirik mantentzen dituzten dantzari ordiziarren taupadak. Indartsu datozen ordiziar belaunaldi berrien taupadak. Ordiziako aitonamonak bizimodu osasuntsura mugiarazten dituzten taupadak. Jatorri ezberdinetatik etorri arren, gurekin bat egiten duten ordizia anitz eta aberatsaren taupadak. Ordiziaren iraganean, ondo sustraituta, etorkizunera garamatzaten taupadak. Helburu partekatua lortzeko, ordiziarrak elkartzeko gai diren biderkatutako taupadak. Inorratzean utzi gabe, ordiziarren taupada guztiek batzen dute. Ordiziako persona bakoitza, taupada bakoitza da ederra, eta are ederragoa guztien batura. Halakoa da ordiziarren izaera. Irekia, askea, sortzailea, parte hartzailea eta lagunkoia bezain zintzoa. Aberatsa eta anitza da ordizia. Herri benetan bizia. Ordizia, bizi herria.